Muntatzailearen tresneria, narrazioa eraikitzen laguntzen duten hainbat erremintaz osatua dago. Erreminta horien zeregina, ikusentzunezkoari naturaltasuna eranstea da. Honako hauek dira erremintak. Mozketa, iraungipena, kateatua eta gortinatxoak. Ekintza zehatz bat erakusteko, hainbat kamera kokapenetik hartutako planoak bata besteari jarraian lotzean datza mozketa bidezko muntaia. Mozketa bidezko muntaiak edozein ikusentzunezko muntatzea ahalbidetzen du, edozein delarik haren gaia. Mozketa bidezko muntaiak lau aldagai ditu. Ikus ditzagun. Mozketa mugimenduan aldagaia erabiliz, bi plano lotzeko, lehenengo planoa pertsonaiak mugimendua hasten duenean moztu behar dugu. Eta bigarrena, pertsonaia mugitzen ari delarik hasi. Teknika horrek funtzionatzeko, hiru baldintza bete behar dira. Bi planoen mugimenduaren lastertasuna berdina izatea, lehenengo planoan mugimenduaren herena eta bigarrenean beste bi herenak erakustea, aktorea pantailaren alderdi berean agerraraztea bi planoetan. Mugimendu aurreko mozketa teknikaren bitartez, lehenengo planoa aktorea mugitzen hasi aurretik mozten da, eta bigarrenean aktorearen mugimendua erakusten. Teknika honek emaitza ona izan dezan, beharrezkoa da bigarren planoa aktorearen mugimenduarekin batera hastea. Mugimendu ondoko mozketa deituriko teknika erabiliz, bi plano lotzeko, lehenengo planoa aktoreak mugimendua bukatzean mozten da. Eta bigarrena, aktorea mugimendua bukatu eta behin betiko lekua hartu duenean hasten. Teknika horrek emaitza egokia izan dezan, beharrezkoa da lehenengo planoan aktorearen mugimendua oso osorik erakustea. Eta bigarren planoa, aktoreak bere lekua hartutakoan hastea. Ezkutatu ondoko mozketa teknika erabiliz muntatzeko, lehenengo planoa mozten da kontatzen ari garen ekintzarekin zerikusirik ez duen zerbaitek edo norbaitek aktorea estaltzen edo ezkutatzen duenean. Teknika horrek emaitza aproposa izan dezan, protagonista erabat ostenduta geratu arte itxaron behar dugu planoa moztu eta bigarren planoa erantzteko. Teknika horren bitartez, bi arraldi antzekoren arteko jauzia disimulatu egiten dugu eta trantsizio gozo bat lortzen. Eszena batetik beste batera mozketa bidez igarotzea, trantsizio modu errazena da. Ikus dezagun adibide bat. Egin duguna zera da. Lehenengo planoan, pertsonaiaren alde egitea erakutsi dugu. Enkuadretik atera denean moztu dugu. Eta bigarren planoan,
Pertsonaia gerriko planoan autobus batean eserita erakutsi dugu. Ikusle gisa, lan haundiri gabe onartzen dugu pertsonaiaren leku aldatzea. Sortutako denbora dramatikoak argi eta garbi erakusten baitu leku aldatze hori. Iraungipena irudiaren desagertze suabea da. Iraungipen erabilienak bi dira. Beltzera isteko iraungipena eta beltzetik irekitzeko iraungipena. Plano arteko trantsizio hori sekuentziak banatzeko erabilioi da. Baita denboran jauzi bat egiteko ere, edota leku aldatze bat erakusteko. Kateatua edo iraungipen kateatua plano bat beste batez ordezkatzea da. Hau da, lehenengo irudia poliki-poliki desagertzen den bitartean, bigarrena agertzen da. Ura ere, poliki-poliki. Iraungipen kateatua noiz eta nola erabiltzen den ikusteko, ona hemen adibide batzuk. Kateatuak denbora jauzi bat adierazteko erabil daitezke. Plano batetik beste batera gozo-gozo igarotzeko ere bai. Izan ere, iraungipen kateatuak trantsizio optiko oso gozoa sortzen du. Iraupen luzeko ekintza bat modu progresiboan erakusteko ere erabil daiteke. Progresio horretako planoek ekintzaren atalik edo mementurik interesgarrienak soilik erakusten dituzte. Dokumentaletan, plano batetik beste batera jauzia gozatzeko ere erabiltzen dira. Pertsonaiaren amets bat edo oroitzapen bat iradokitzeko ere bai. Baita errotuluak erakusteko ere. Irudi batek aurrekoa pantailatik botatzen duen sentsazioa sortzen duen efektu optikoei deritze gortinatxoak. Irudiak ezkerretik eskuinera eraman daitezke, eskuinetik ezkerrera, goitik behera, behetik gora. Gaur egun elektronika dela medio irudika daitekeen edozein trantsizio egin daiteke. Ikusentzunezkoen mintzairak beste baliabide batzuk ere garatu ditu, denbora eta espazioa adierazteko. Ikus ditzagun adibide batzuk. Kamera azkarra ikusmenezko efektu bat da. Filmazioan irudiak hartzeko erabilitako lastertasuna baino lastertasun handiagoan proiektatzen direnean, sortzen da, kamera azkarra deituriko efektua. Filmazioan hartutako mugimenduak bizkorrago ikusten baitira pantailan. Normalean, segundoko 24 irudiko lastertasunean filmatzen da. Lastertasun hori moteltzen badugu, edo edizioan filmatutakoari lastertasuna moteltzeko efektu bat ezartzen badiogu, mugimendu guztiak dramatikoagoak irudituko zaizkigu eta eszena indartzea lortuko dugu. Kamera motela ere ikusmenezko efektu bat da. Efektu hori gertatzen da, irudiak filmatzeko erabilitako lastertasuna baino, lastertasun txikiagoan proiektatzen direnean. Horren ondorioz, irudietan jasotako mugimenduak motelago ikusten dira pantailan. Efektu hori erruz erabiltzen da dokumentaletan prozesu zehatz bat modu erosoagoan erakusteko. Filmetan, ekintzari handitasuna emateko erabiltzen da gehien bat.
Izoztea ekintza bat-batean bortizki gelditzea da. Praktikan, baliabide hori denbora gelditu dela adierazteko erabiltzen da. Oro har, izozten den irudia ekintzaren unerik gorena jasotzen duena izaten da. Izozte baten ondoren, beltzera iraungitzen da. Tituluak ikusentzunezko guztietan erabili izan dira, zinemagintza hasi zenetik. Filme mutuetan, eszenen azalpena emateko, edota aktoreen hitzak idatziz emateko, erabiltzen ziren. Gaur egun, toki baten izena emateko, data bat, pertsonaia baten izena emateko. Dokumentaletan eta batez ere ikusentzunezko ikasmaterialetan, oso dira erabilgarriak tituluak haien atalak modu erraz eta adierazkorrean zehazteko, ahotsaz emandako azalpenak azpimarratzeko eta abar.